Bersotan hasi beharko, nik pururik ez dut baina, atera eta erretzea zan, bere biziko azaina. Berriz bersotan hasi gaitezen, zubeldia eta peina. Talen bezala egin dezagun, denak asetzeko aina. Lehen jardun gera orduta piko, entzuleari kantatzen, honen bestean hasiko ginen, lan alrebesare etzen, zaharretxera etorri naiza, ia hasi naiz kezkatzen, hemen zaharrek ezote dute, fariason bat erretzen. Hemen badago emakumerik, hemen badago gizonik, hilan zazpian saioa zala, abiso hartu nuenik. Neri Jon Maiak hotsegin zidan, elkarren lagun izanik, bai bainarek ez zidan esan, zaharren etxean zanik. Berso munduan jasotzen dugu, 11 abixo tipo, libre badegu baietz esan da, ondoren kantatu tinko, bi bersolari etorri gera, bat da nahikoa mutiko, zaharretxean izan ez balitz, gaur ezinan etorriko. Bai baina hemen zaharragoak, bat baino gehiago badira, eta zuk ere bidali nauzu, jubilatuen aulkira, beko plazara zaharretxera, arroa edo oikira, bersolaria joan behar du, hotsegindako tokira. Arrazoi dezu joan behar da, nola zarra eta mutila, hemen dauzkagu Maiaren bueltan, gizonetan eskatila. Gaurko saioa atera dedin, fina eta borobila, gauden tokitik mugitu eta goazen jende